Bueno, bainat, hurrengoa zure lehen denboraldia izango da bigarren B mailan. Zeran afrontatzen duzu zure debuta kategoria honetan? Bueno, ilusio handiakin afrontatzet. Bigarren B mailan etzako kategoria berria da, orain arte hirugarren mailan naiz aurten, eta ilusio handiakin, adaptazio azkar bat izateten eta nire honena emateko gaina izen kategoria berri honetan. Zeran deskribatuko zinateke futbolari bezala? Bueno, futbolari bezala defensa konsideratzen naiz, berez lateral esker bezala, baina zentral ere ibili naitekela, eta gero fizikoki ondo, goraka juta guztia zait, eta gero atzia nahiko sendo disputetan eta ondo, goitikan ere ondo, así que, a ver. Eta zer bultzatu zaitu Urritzera etortzera? Bueno, azkenean netzako personalki kategoria berri bat ezagutzea, bigarren B maila hau, Amorebitak eskaintzean kategoria hau, eta proiektu honekin ilusionatua, proiektuak itxura oso dauka, eta temporada hona bat dute duen hemen. Eta Amorebitari buruzko erreferentziak jaso dituzu edo ezagunen bat daukazu taldean ja? Bai, aurten Amoretako bikinero naiz Eibarren taldean, Jon Mikel eta Txaber, eta bien partetik talde eta klub hau oso ondo ditzen dute behataz, eta gero ezaguna aurten eukiko etena, Koldo Obieta, lehen urten eta behakin entrenatutako naiz, eta